Eta horren arabera Euskal Herrian mobilizazio handiak, gogorrak, eta horren arabera Durangon izan manifestazio batzuk, eta holako manifestazio baten egun hortan atxilotute izan ni. Nien nintzen egon, egitzen izan da, nintzen egon manifestazio hortan, baina bai egon nintzen manifestazio hasi aurretik. Eta orduen, manifestazioen atxilotu batzuk egon ziren, eta haren arabera, persona batek emaban nire izena, ni ere bai egon nintzela manifestazio hortan, eta goizaldean guarda zibilek etorri ziguritzera, eta eraman nuen kuartelera. Oso ondo goratzen naz, ekainak, 1985, ekainako 12, 13, uste osala. Orduen, Durangoko fetxa hori seinalatua zan Durango, aspaldiko jaizek eta egun horretan itzen ziren. San Antonio jaia. San Antonio jaia, hori da. Eta oso ondo goratzen naz, uholdeak, ez uholdea handia, baina bai egon ziren egun horretan, uholdeak, eta oso ondo goratzen naz, etxetik nabinien guardasoiek, eurek zeukien patrol bat, gure etxetik 1 metrora gutxi gora bera. Eta goizeko 3 orkueltan izango zan ordue, eusie potente itaban. Atxilotu dizen zen, lehenengotan... Nortzuk joan ziren zu atxilotzera? Bai, ni hoien egoen, goizeko 3 orkueltan ziren, eta gelan hoien loiten, eta momentu baten, zarata batzuk, eta konturatu nintzenen gela barrunen zegoen. Eta ziren Durangon ibiltzen ziren guarda zibil paisanos, jantzita. Eta Durango leko guztitatik ibiltzen ziren. Eta lehenengo ikusi nuen nien horre bitzen ziren. Sartu ziren gelara, miatu bien gela osue, kalkonekin bien gela osue, eta miaketan panfleto antzeko zerbait topatu zuten. Eta horregatik, zauztien, nos tiene que acompañar, ez da izan da bakin hor, bajatu ginen etxetik, eta esan dute moduen, metrora patrola zegoen, 3 guarda zibil barruen, eraman duten patrolera, eta eurekin Durango kuartelera. Eta, zu gainera ezinen egon mobilizazioa horretan, ez da segaitik ezinen egon, beste zego zer egiten egon zinen? Ezinen, ni gustora egon nintzeke, baina, haitek bizperan, ezauzten, bera lanetik etorten zen Ibarretik, trenez, eta ez dakit segurutan heltzen zen trena Durangora, baina, horregueltan, 6 erdizek, horregueltan. Eta neukan esan da bere haitxeganik, horrengo gunean, manifestazioko egurien, etxien egoteko, lagundu bien abennik berari, hortuen porru handatzeko. Orduen neukan, ordue etxerako eteko. Eta horregatik manifestazioa hasi aurretik, ni alde egin nuen Durangotik eta etxean egon nintzen haitxekin hortuen porru landutzen bai.